Zeuk aukeratu nerabe eta gazteen buru osasuna zaintzeko prebentzio eta eskuhartze programa bat da. Helburuak lehenengoa sentsibilizazio programa bat izatea da, seinale goiztiarrak hautematen erakustea baita ere, eta gero helduok daukagun erantzunkizuna pixka bat agertzea. Gazteen ereduera erakutsi behar diegu baita ere normaltasun bat ematen, buru osasun arazoei eta beraien bizitzan agertuko dela onartzen. Eta beste helburua baita ere da estigmaren arrastoa kentzea. Ni agifesera itxi nintzen duela 4 urte gutxi gora bera. Diagnostiko desente eduki ditut, baina azkenekoa da TLP eta disoziazioak. TLP, trastorno límite de personalidad da. Igual batean goian zaudela oso pozik, eta igual pasatzeia 2 ordu. Eta zaude oso triste, o haserretuta. Egia da nik ebai entzute ditutela ahotsak eta ikuste ditute pertsonak. Esate jate autolesionatzeko, ez jateko. Baina ondo nagonean, o estableago nagonean, laguntzen didana da hitz egitea, nire hobiak o nire gauza gustokoak itea. Oso garrantzitsua da niretzako rutina bat edukitzea, ze bestela dena jute zait pikutara. Bai gazte eta bai helduekin egiten dugun interbentzio lana oinarritzen da alde batetikan interbentzio edo interakzio individualean eta bestaldetik grupalean. Lehenengo eta behin daukagun helburua da beraiekin konfiantzazko harreman bat sortzea, non beraiek aske sentitu aldira beren arazoetaz, beren zailtasunetaz hitz egiteko. Espazio grupalean, helburua konfiantzazko espazio bat sortzeaz gain, azkenean da beraiek talde baten parte sentitzea, kidetasun bat edukitzea, elkarri entzun ahal izatea, elkarri begiratzea beste modu batean, albokoari ere ikustea zuri pasa altzaizkitzun gauza gertatu altzaizkiola edo badaudela ez, pareko dituzuen gauzak, konpartitu dituzuenak. Eskoletara ere joaten gara sentsibilizazio saioak aurrera eramatera buru osasunaren inguruan. Krisi antsietate kopurua goruntz dijoa nabarmen, eta iaz izan genitun antsietate krisi batzuk nahiko gogorrak. Horrek bultzatu gintun formakuntza hau eskatzera. Eskoratuko duguna izango dira erramienta batzuk, konbersazioak izateko erramienta batzuk. Antsietate krisi kasuetan zer reakzio izan, erreakzio egokia, hitz egokiak, aholku egokiak, eta ez bakarrik irakasleentzat, baizik eta ikasleentzat, zeren egoera hori eskolan ematen bada beti egongo da heldu bat horri aurre egiteko, baina beraien esparruetan ematen bada eta helduak ez badaude, beraiek egin beharko diote aurre egoerari. Guretzako erronkari garrantzitsuena gazteei entzutea da, guk galdetzen diegunean beti daukagu erantzun bat beraien aldetik, zergatik gaizki sentitzen diren galdetzen badiezu erantzuten dizute, eta edukiko dituzten arazoak bere bizitzan kudeatzea erakustea da oso garrantzitsua. Eta konturatu behar gera, azkenean beraientzako eredua gerala, eta guk erakusten badiegu emozionalki sortuko zaizkien arazoak kudeatzen, beraiek ikasiko dute. Gurekin hasi zenean pertsona batek autolesioak egiten zituela egunean ez dakizen bat aldiz, eta orain pertsona horrek lan bat izatea eta bizitza normal bat egitea arrakasta izugarria da. Ikasketak ezin bukatu zebilen norbaitek ikasketa horiek bukatzea eta etxean sartuta egon ordez, azkenean hori lortzea eta bera horrekin oso ondo sentitzea eta orain lan baten bila ibiltzea baita ere arrakasta handia da. Zeuk aukeratu programak erakutsi dit ez naizela arazo dituen pertsona bakarra, ez nahola txoroa, ez naizela arraroa, badagoela jende gehiago nire arazo antzekokin. Eta ebai erakutsi dit gauzak hitz egin behar diala, ze bestela barruan gati zaizkizu, eta azkenean iristea momentuan non esplotatzezu, eta hori txarrena da niretzako.